guztioi, gaur egingo dugu datorren ikasturtetik aurrera lanbide eskola izango den lanbide heziketako ikastetxearen orkestena. Eta horretarako ditugu hemen bazterretik hasitea, Josetxo, zeztuko alkatea, Eduardo, lanbide eskolako zuzendaria izango dena eta proiektu hau lideratuko duena. Bestalde Javier, Zubizarreta, Azpeitiko alkatea eta honetan Irauki Berritzeneko lehendakaria, eta bene ere eskerrean Eneko Etxeberria Azpeitiko alkatea. Bueno, nik sarrera bezala pare bat ikarritu prestatute, izango zen gaur egitiena guzen hau, garai bateko proiektu baten jarraipena. Orduan, 2017 ikasturtean, eta otsaileko 18ko dekretuak horrela bideratuta Urola lanbide eskolak bere jarduera enkingo dio Urola Bailarako lanbide heziketako eskaintza ardatz izanik esparru guztietan araututako eskaintza akademikoa naiz ez araututako ikastaro eta etengabeko formakuntza. Baina gogoeta labur bat medio egin dezagun historia pixka bat onaino nola heldu garen jakiteko. Hau ez da gaur honeko proiektu baizik aintzinako proiektu baten jarraipena. 1999ko urriaren 2an, eman ziren aurreneko klaseak Azpeitiko eskola profesionalean San Ignacio de Loyola izena zuelarik. Aipatu garaian, Ricardo Otaño, Azpeitiko alkatea izanak, bere liga zuri aurre etxe bizitza eta inguruan zituen lurrak, Jesusen konpainari eman zizkion herriaren hezkuntza eta onurarako erabiltzeko baldintzetan. Egun, elkargunea duen azalean. Proiektuaren bultzatzailea, Aita Madinabeitia, Jesus Madinabeitia, 1993ko urrian ikastetxeko zuzendari gisa, Estatu Espainiako Hezkuntza Ministerioko arduradunei zuzendu zitzaion sortu berri zen ikastetxea Grado de Iniciación Profesional Industrial gisa onartua eta baimendua izan zedin. Horretan, jarraiko Ibarko Armeria Eskola, Arrasate Mondragoneko Eskola Politeknikoa eta Donostiko Politeknikoa izan zituen eredu. Hasieran 33 izan ziren izena mandako ikasleek eta 2 irakasleak. Jesusen konpainiakoa zen Valentin Bengoa, Padre Bengoa, indela gutxi zendu dena, eta irakasle nazional agiria zuen sekular bat. Beraz, iniziazion eta ofizialia ikasketa hau, mekanizazio tornua eta doikuntza edo ajustea izan zen. Eta 1996an gehitu zen delineazio eta proiektuak espezialitatea. Era berean, 1992an, administrazio eta kontabilitatea ikasketak eskaintzen hasi ziren. 1996 ikasturtean, burutu zen ikastetxearen publifikazioa. Horrela, irakaslearen aldaketa sakona zuertatu zen. Aurrerantzean, titulo ofiziala zituzten funtzionariak edo eta behineko irakasle tekniko nahiz lizentziatua soilik izango ziren. Honekin batera, 1990ko Espainiako hezkuntza legea medio, maestria ikasketak ere emateko aukera eta baimena lortu zuen ikastetxeak. Beraz, ez egoen kanpoa joan beharrik ikasketak amaitzea. Zeren, maestria ikasketa burutu ostean, ez ziren gutxi izan ingenieritza ikasketekin jarraitzen zutenak. Hauetako asko izan dira Urola Bailararen industrializazioa posible egin dutenak, bai makina herramienta bai altzarigintza esparruetan. Publikazio prozesuaren ondorioz, Urolako Instituto Profesionala bilakatu zen. Izenez. Bailarako industriaren aniztasuna eta diversifikazioa areagotzen ari zelarik, 1992ko aurrerantzean, espezialitate berri baten eskaera egina zen, gizarteak horrela eskatzen zuen horrian. Espezialitate hori lanbide heziketako elektronika industriala izan zen, eta baimena lortu bezain pronto, 1994 ikasturtean hasi zen eskaintzen. 1996 ikasturtean, Altamira auzora, Onuntz, etorri zen Urola Instituto Profesionala. Lekualdatzerekin batera hezkuntza sistema arautzen zuen lege berri bat jarri zen indarrean, LOGSE. Honek hainbat aldaketa ekarri zituen lanbide heziketako institutetara. Garrantzizkoetako bat, batxilergoa ezarri zela. Garai hartako batxilerato tekniko industriala eta administrazio eta kudeaketa batxilergoa. 1994 ikasturtean, ekin zion bidea arrostegi eta altzarien fabrikazio industriala, hau da. Altzarigintzako sekzioa, hemen algun dugun tailerretan. Erdi mailako heziketa zikloak. Eta 1999-2000an, arrotzeria eta altzarigintzako produktuen garapena goi mailako heziketa zikloa altzarigintzan. Institutuaren ohizko kanpoko jardune irakaskuntzan arautua izanik, inguruko enpresan beharrei eta gizarte eskaerei erantzunez, berziklaje eta eguneratze ikastaroak ematen hasi zen. Gipuzkoako Foru Aldundian lagundurik,
teknologia naiz tresneria berriak lantzen hasi ziren, gatlaino. Gareko zenbaki kontrola, CNC, pneumatika, hidraulika, automata programariak, marrazketa teknikoa, AutoCAD, CAD-CAM, merkataritza, instalazio elektrikoa, kontabilitatea, nominak, informatika, sukalde eta altzari muntatzailea, produzio altzari gintza eta abar eta abar. Ikastaroei esker, nabarmenki hobetu eta berritu izan da institutuaren azpiegitura naiz ekipamendua eta tresneria industrial naiz didaktikoa. Egun, lanbide eta hobetuz programan bitartez egiten da eskaintza. 1997 urtean, Urla Bailaran hezkuntza publikoaren dagokionez aldaketa nabariak gauzatu ziren. Azpeitiko Urla Institutuko Profesionala, Azpeitiko Institutua eta Azpeitiko Ikastola Karnototxe Garai, BHI, ikastetxe publikoak bat egiten dira Bailarako eskola mapa eraldatuz, da irakaskuntza ertainetako Gipuzkoako zentro handienetako bat sortuz. Hezkuntza proiektu berri eta aurrerako izanik, Urla Ikastola Azpeitia BHI izenean. 1998 ikasturtean, Azpeitiko erainkuntzan, merkataritza erdi mailako heziketa zikloaren eskaintza egiten da. Eta aldi berean, 2000 urtean, informatika sistemen administrazio goi maileko heziketa zikloa ere Azpeitian. Hau guztia borobilduz, kudeaketa sistemari dagokionez, aurten ere jaso dugu, horrek arditatzen duen ISO 9001 bat ziurtagiria, 17. aldiz, 2000 urtetik jarraian, eta ISO 14000 bat ingurobiro kudeaketari sistemari dagokiona, 2. aldiz. Aldi berean, 2005 urtean, FQM sistemari dagokion zelarazkoa ere lortu dugu. Beraz, aurkezpen horren ondorioz itxaropentzu gara, gure arronkaz, eta horrela azalduko dute gure maikideak, hemendik aurrekoa. Abizen da gintzina, oin izangoan gaurkoa eta ondorioa. Hora ereko. Eskerrik asko. Hori labur, irakalien aurrik etxetik beti labur etxe bere benda, azterketan eta jartzen zuen, nik labur nahi egin zen, hemen jartzen ditez, etxe berretela, proposai etxetik azken urtetako kudeaketan inguru. Nik esan guk udalak herritarren oso gertu den erakundi dela, behin da berriz esatea. Eta nik uste, guk azkeneko urteetan eukideun priorietako bat bintzat lehentasunetako bat izen dela enplegua. Batez ere ikusi duen gure gizartien, jende sufritzen, batez ere gaztiek sufritzen. Gaztiek eta oin momentu enten ere gertatzen delako. Jende lana nahi eta ezin topau. Eta benetan hori gogorra izen da, gogorra da ikusti hori egunero ikusti, jende lanik ezin topau. Ikusten dugu baita ere, ikusi zen dugu, jendie, teoriz beteta, akademikoki oso formauteko jendie, baina aldi berein pertsona hauek ere, gazte hauek ere, ezin lanatu pau. Eta gu, udalak, herritaran gertu problema hori propiotzat sentitzen dugu, eta gu, ni alkate gintzena, lehen badiz alkate izan gintzenin, galde egiten duen, gintzen enpresata, eta esaten duen, bueno, hemen ze pasatzen. Zati ez dituzu hartzen hemengo gaztiek lanin. Bueno, eske, zakea esperientzik, eske guk jonde esperientzik berdiau, oso espezializago berdiau, eta hemen etzeko esperientzik, liburu kontu barri zakea, baina beste gauzatzen, beste batzutan ikusten gendun, behaien zikluek, gauzillo zikluk aldatzen aizila, eta beste norabide batzutea apuntatzen aiziela, eta guretzat, horrei soluzio emateko, bai formazio eta bai praktika juntatzeko, eta bai enpresekin lanakin lotzeko, guretzat tresna ezinbestekue izena beti lanbide heziketa. Eta nik uste hori, gaur egunien, evidentzia dana, sondala urte batzuk, etzan oinbeste. Tresna ezinbestekue. Lana lortzeko gaztintza formazio praktiko eta teoriko, gaur egunien, formazio duala edo, deitzen zakon, horre, ikusten genuen gainetik horrea guzela, Europatik hori zetorrela, gainetik izan behar dugu, gainetik momentu enten, dana ez dalako inberda, hortan gaudela eta bide oso honik gaudela, eta nik uste referentzik gehala. Orduan, bide hortan ikusten genuen. Eta nik horretzen naiz nola, 2011en plan estrategiko bat ingendun, enpresarien batea, eta esaten ziguten, noa orienta bergendun, noa jun bergendun, lanbide esik eta noa norabide zen, norabide eta hartu bertzun. Horra esaltzen zin, bi norabide,
batez ere oso markauta. Energia, eta bestia esatze zigun, hirugarren adina. Hori, etzan reflexioa dizen pertsona batena edo birena, baizik izan da reflexioa lanbide heziketako hemengo zuzendariek eta arduradunek, bailarako enpresekin, erakundeekin, aldundik tartien, reflexioa eta hori ikusi. Eta nahitik, jungea, eta lortu dugu, oin dela gutxi ginen hemen, orkesten modulo, lau modulotatik bat hirugarren adinei dedikauteko dela, lortu genuen jende konbentzitzia, hori martxan jartzeko, eta nik uste torra ja hito bat markatzen dula, edo nitxo bat markatzen dula bide horretan. Gauzak egiteko eri. Nik uste momentu honetan pegauta daula, lanbide heziketa pegauta daula galeriei, pegauta daula eta oso rezeptibo dala, ez? Bai udalak eta bai inguruko industriek eta gaztiek eta berden tresna hori bihurtzeko, eta nik uste hori ja norabide hortan oindik ere gehiago sakondu behar deula eta hor daula gure apustua. Eta gure konpromisua baita ere, udalak osagarri zen behar dira, lanbide heziketa honek eskaintzen duen formazioen osagarri iziteko eta instrumentu hau bultzatzeko. Azkenin gure herritaren ongizati dijulako horta, eta batez ere gaztina. Eta nik horretik usteet norabide baten gaudela azken urteetan oso ona eta etorkizunin gero eta hobi izengoela. Eta gaur egin batean pauso hori, horrela esan digulako eta guk horretan fedidak ez? Urola lanbide heziketa bere identitate propio bat izitien nik usteet horrek baliabide gehiago garriko ditula eta norabide hortan refortza egin ditula. Beste ez, animo eta ondo segitzeko animo. Eskerrik asko eneko, egun hon danoi. Tema honen buruz, zematek eta geixo hitzein, segurunetik gertagozago errepiko mogoela. Orduan hain nuen izan di laburro izetan. Gogorra da, ikustie hene gaztie lanik iztaukela, da ezin bilote. Baina horren enbete gogor da, herrixen lan klase bat euki eta gazteik herrioik ezin bilote lanpostu hori osatzeko. Hori gogorro da, lan auki eta zeinek eine ezin. Orduan, reto bat zuen eskutan irakaslik eta zuzendezenak Eduardo, animo guztixek eta pauntan, zehortu bakarrena baina. Eta alindu berdeuna da, eta gu alaia, eta baina itzen zute pixket iraurri berritzen lehendakai bezala, bide honek toki honea emateko jakin berdeu danok alkarren berri. Jakin berdeu enpresak nolako formakuntza eskatzen nahi dian. Jakin berdeu formakuntza hori emateko kapazaldean. Egon berdeu kontakto aldan diexen. Gure lana hori da, enpresan zer bertasun dauzkuen ikusi eta gero trasladau. Eta haber lortzeuen berez eskatzeana hemen sortzen. Eta biri hori da. Animatzen zaiztuet etapa berri bat hasiko hain berriz autonomia geixokin. Eta bai irakasle guztizoik alde zuten dana, mate zutena, eta askotan ez deula ikusten zuen lanaguk eta zartzen gela momentu puntual batzutan bakarriken margazketxo bat atatzeko eta izpolitiak esateko. Baina gaur ni alintzen niz mintzet, nire egitzetik ni enpresazio izan dago naiz. Eta asko zerpena ondixon bat eta nik ez eukitzia, baina zu bat ematen zan lan auki eta perfil hori garri zen ez eukitzia. Zehazio da jakiteko danon hartin parte hartzon tema hogetan alkarrekin, zanetan bezala kontatukin eta zabalak izen da, eta lortzeuen erantzun ematien beste jende hortako bideo dispuesta hona ematekin, eta nontzat hona beste ez diokarri gota. Así que, eskarrik asko etxe zuten lanatiken, alindu aldaketatan aldan ondona koplatzen, erakutsi da gizuten bezala aldan ondona neskamutilei, eta Eduardo Erreto berri hortan, suerte egonena, baina ez ikentzik da. Eskarrik asko. Egunon, eskarrik asko nire aurrekoak hitzartu ezuenak eta emetxagoeten guztiei. Bueno, nik bi gauza nahi nituen azpimarra usastu aldetik bat, iraurgi barruan lehen urtia sartu ginen, ia urte bete, iraurgiko programa eta, bueno, da esperientzio hori pixkan aprobetxau nahian eta eneko esango bezala, izanaz langabezian kezka gauza potente bat.
eta, bueno, haikea ibilbidea egiten da neu oso guztuan konsegitu ditzen emaitzak inoen arte eta, bueno, aurrera behira datozen aukerakin. Eta, bueno, pixka nahi non komentatzea Eduardokin neuki nuen elkarrizketa hura udaletxian torri zitzaten, presenta guzan. Eta nik uste zeituen epi den dolako sintoni personal bat oso ona, porque gure eginen geure kasa nola bait Sanzineneko poligonuan deuren enpresak eta bisitatzen bati bat bajagiteko zen realidade egina zapaltzen, porque askotan prensan ikusteien gauzak eta geho direktamente kontatzizkun gauzak ez datoz bat. Eta Javierrek esan dugu zela, gauza bat ikusten duguna zan lanaukerak bai eta langileik ez, o langile perfil hori ez. Da bestalde, enpresan nahia inguruko jendia eukitzia behen plantillan estabilidadia lortzeko. Eta, bueno, da, Eduardo komentatzen izkainean bizkat bere buruan zabizkitien gauzak, eginean nik ustetik eguneko koinziditzen, beak planteatzen zizkan gauzakin eta nik nolabait neure esperientziakin jasotan euskaragin. Eta lehenago momentutik iritu izaten oso, ez dakit, espektakularra hitz bat esatierren bere planteamentua eta pixkat hiruan kaue lotzia enpresa mundua, instituzio mundua eta hezkuntza mundua eta etekinik honena konsegitzeko aukera. Hortikan aparte, jarduan komentatzen bai, formazio kontinua o beste, pixkat ikian beste kurso horiek bitartez. Baina, eguneko nik uste planteamentutan konsegitzen dula eta nahi nuke hori pixka remarkau ez. Bai enpresak esan diuna, guk udaletik ikusten duna eta bere buruan da bezkien ideakin, espero dut oso emaitza honak lortzia. Eta beste oso bat bai pixka komentatu duna bai, baina hemen ez duerten oandikan sektore bat bago bagaude gura zuen pentsatzen deuna, gure seme-alabak unibertsitateko karrera batek dakala pixkat, ez dakit, nivel gehiago zela guk eskola profesionala ez dut itxurak, baina egitea da ikusten egiala eta gaina demostrabite jula eunekoak oso importantea dela profesionalak konsegitzea perfil hauetakoak, porque batetik laneko aukerak askaro sortzen zaizue, baina bestaldetik diala profesional batzuk goi mailakoak eta orduan sostengu ekonomiko bat, familiarra, estabilidadia lortzeko aukera horiek ematen jula honek. Eta hoxe, aldetik eskarrik asko eta, Eduardo, animo. Eguerdion, lehenik eta behin eskarrik asko etorri zareten ganoi, eta bereziki mailan zaudeten hoi. Ez da erraza izaten, hiru alkate biltzea horrelako mai baten, horrelako ekimen berri bat martxan ipintzeko. Halare, komentatu nahi dut, beste bi alkate ere gonbidatuak izan direla, Zumaiakoa eta Errezilgoa, eta agenda arazoagatik azken ordu arte, ezin izan dutela etorri, baina beraien konpromisoa ere agertu dute, pixket ekimen honi bultzada eta indarra eta babesa emateko. Hori aipatu nahiko nuke, beste zertan hasi aurretik. Azkena hitz egiteak arrisku hauxe dauka, aurretik dana edo ia dena esan da geratu da, baina hala eta guztiz, zerbait agian esan ez dena aipatzea nahiko nuke. Albertok egin duen hasierako sarrera hortan ikusi da, hainbat fetxa, data konkretu batzutan, hezkuntza berri bat eskaintzen hasi zela, ziklo berri bat, edo hezkuntza arautu berri bat, edo horrelako gozak. Azkenean hori zer da, gizarteari zerbitzua ematea, ez? Hitzak oso horreza die, hori alkateok ere badakizue, herriari zerbitzua ematea eta gizarteari zerbitzua ematea hitz esan errezak die, baino gauzatze zaila die. Eta gure erronka hemen lanbide heziketako eskola berri honetan, hoxe da, azken finean, guk ere gure gizarteari erantzuna eman behar dugu. Eta gizartea guretzako zein da eskola bezala, alde batetik daude enpresak, bestalde daude, noski, bereien langileak, baita ere, momentuz, lana egin nahi dutenak, baina ez daukatenak, eneko oso ondo argitu duen bezala,
Eta gero nola ez, esango dugu, hezkuntza araututik datozen gazteak, oraindik laneratze aukerak ez dituztenak, eta hori ere argi utzi behar dugu Baiara hontan behintzat, eta nik argi utzi nahi dut, lanbide eskola hau Baiarako eskola badala, naiz eta momentuz egoitza bakarra askoekin euki. Argi geratu da gehiago, Azkoiki, Azpeki, Zestoa, Zumaia, Errezil, horko gizarteari nahi dugula erantzun, eta ez dela erraza izango. Orduan, gure bete beharra zen da, hemen badago garapen agentzi bat, alkateak ere zentzu horretan Jositxok aipatu du, Enikok eta Javiarek ere bai, enpresakin harremana dute, enpresa askotara bisita egin dute, gehien bat gereik alkate bezala ere nahi dutelako jakin herriaren egoera zignan, ezta? Enpresa aldetik, langile langabetuen aldetik. Nik denekin biltzeko aukera izan dut dagoeneko, aipatu ditudan herri horietako alkateekin, eta nik leku guztietan diskurso edo ekimen berdinak edo oso antzeko aurkeztu ditut. Gizarteari zerbitzua eman behar dugu. Horrez zer esan nahi du, azkena Jositxok oso ondo azaldu du, lanbide heziketa ezin du izan, eta hori oraindik halaxe da, ez da bigarren aukera ere, eta hirugarren, laugarren edo bosgarren aukera. Aurreneko biak dira aukera akademizista klasikoak, unibertsitatera eramaten zaituztenak. Eta familia askotan da hirugarren edo laugarren edo bosgarren aukera. Gure bete beharra da, mahai hontan gauden guzti honan ere ustez, eta etorri ez direnak ere bai, gizarteari argi ustea, lanbide heziketa balekoa dela, aukera balekoa dela, benetakoa dela, ze enpresak hori eskatzen dute da. Kasu askotan. Eneko gaipatu dune lanbide heziketa duala, hori ere lehendakaritzatik sustatzen ari den programa bada, lanbide heziketako bigarrengo mailako ikasleak ekainean hasten dira. Hau da, hemendik 15 egunera lanean dauzkagu enpresetan, gero ibiliko dira ikasten eta lanean, eta horrekin zer lortu nahi da, hemen aldarrekatzen den, eske esperientziarik ez dute, eta eneko gaipatu duen hori, horrela lortu egiten da, eta horrekin laneratze tasa asko onditzen da. Hau da, lanbide heziketako ikasle titulodunak askoz ere errazago geratzen dira lanean hor, bertan egon dira, ikasi dute, ezagutzen dituzte ikasleak, eta ontzat ematen dituzte. Orduan, argia utzi nahiko nuke, hitzetan esateko bakarrik, sartu gabe, gure erronka nagusia dela, lehenik eta behin oso epe motzera, oin zatiketa bat daukagu hemen, orain arte eskola handi bat oin zatitu egiten da, eta lanbide heziketa bakarrik izango gara, gure eraikinak egokitu egin behar ditugu, zerbitzu duin bat emateko, harrera, bulegoak eta bar, prestatu behar ditugu, guk. Hori egin ondoren gelak, noski, gela bat edo beste egokitzeko daukagu, eta hori da lehentasun handiena daukana. Eta gero, behin eraikinak eta instalazioak martxan ipinez gero, gure lehentasuna esan behar du, hemen alkatea esan dutena ez da, gizarteari entzun, gizartea da, enpresak, enpresariak, langileak, langabetuak, eta guk guzti horiei saiatu behar dugu, saiatuko gara, ni behintzat gogo eta ilusioz beteta etorren naiz, eta hemengo jendea halaxe somatzen dut, lanbide heziketa bere bidetik, bere kasaka, bere bide egiteko aukera izateak guztioi ilusio ondio egiten dugu, eta ilusio hori nahi dugu isladatu edo trasladau gizartiei. Konfidantza eduki dezaten gurekin, etorri gure gana, eta hartuko ditugu. Eta saiatuko gea beti izta lortzen guztiei erantzuna ematen. Eta erantzuna baiara. Eta nire aldetik, hoxe da komentatu nahi nizuena, gainontzian ez dakit, nire aldetik bintzat, bat emate galdera baldin badoka, galdera egin dezake eta erantzuko zako aldan hori. Hasiera baten, eskaintza pasaren ikasturteko berdina izango dugu. Hau da, fabrikazio mekaniko familian izango ditugu
bi heziketa ziklo, mekanizazio erdi maila eta mekanizazio goi mailakoa. Gero, administrarentzako goi mailako zikloa izango du baita ere, egurra edo arotzeria eta egurrean dauzkagu erdi mailako bi ziklo, 3 urtetan bi tituluak lortzeko aukera, eta gero baita ere, aurten bukatzen ari den ikasturte honetan, estreinekoz martxan ipini den, mendekotasun egoeran dauden pertsonen arreta ziklo hori. Momentuz eskaintza hori mantendu egiten da. Baina gure asmoa da, eskaintza beti izaten du, hausnartu, egokitu, eguneratu. Baina horretarako nik hemen zerbait izateko, orain ez da ez unea eta ez garaia, ze oraindik naiz eta herrikoa izan, oraindik ez naiz iritsi eskola honetara, martxan ipini behar dugu, baina zerbait berria eskatu behar balma da, sektore berri bat, eneko gaitatu duzta, energia dela, edo hirugarren adina, edo industrigintzako beste ziklo berri bat dagoelako etorkizunean martxan egongo dena, gure erronka izango da eskaintza hori behar horietara egokitzea. Baina momentuz mantendu egiten da pasan ikasturtetik dagoena. Nola egotzeagatik eta